Kaixo, eguerdion denoi, gaur astelena da, gozoen eguna, ondo, asteburua, espero ondo pasa izana. Bai, nekatuta nago pixat. Hoi da, kirol asko indezulako, Ez. seguru, etzeala gelditu, geldik etzeala egon. Ez, baina beti, gauza pila bat inditu eta asteburua gortako die, nekatuta bukatzeko, gauza keikia ona da, fizikarena seinale. Hori da, eta amaitu da aurreko astia, baino astia berriz hasi da astelena. Beraz, gaur bi plater prestatuko ditugu gozoak, eta gaurkoan nire kasuan fruitekin egindako pastel bat izango da. Beraz, hemen ditudan fruitak erabili ditzazkezue, baina bestela etxean dazkezuenarekin ondo. Normalian, soberan dazkezun frutak eta horrela aprobetxatzearren, era oso egokia, aproposa, eta ikusiko duzu, nola egingo dugun ore bat, krematxo bat, eta gainetikan apaingarri gisa, fruitak. Ederra postia. Oso, panik ere fruta, nik gaur fruta kontua dauzkegoela, nik Kataluniar krema bat egingo dut, baina ananarekin. Azkenean, nik, beste behin nuen hemen fruta ezberdinekin, eta Kataluniar krema oinarrian jarrita, gero fruta gainean jarrita, oraingoan ingo duana da, anana jarriko diogu, baina azpian. Gero, Kataluniar krema, eta ero karamelua ingo diogu, erringo diogu, olako soplete batekin, agian esperimentatuko dugu, eta soplete gabe saiatuko gara, erretzen. Baina, enoak gehiagi aurreratzen hori ikusiko saioa nola doan horren arabera. Oso ondo, esan bezala, hasiko gara lehendabizi gure fruitan pastela egiten, eta ikasi nahi balmatzu nola egiten den, begira. Lehenik sable pasta prestatu. Honetarako irina, azukrea eta gatza gurinarekin nahastu. Gehitu arrautza eta batu dena ondo. Oztu, luzatu eta molde batean ipini eta xardezkaz zulatu. Laberatu gorritu arte. Pastel krema egiteko berotu esnea, nahastu gorringoak, azukrea eta harto almidoia. Eta nahastu guztia loditu arte. Erantzi gurina eta utzi ozten. Zabaldu krema sable hotzaren oinarriaren gainean, jarri frutak apaingarri gisa eta pintzelada batzuk eman marmeladarekin. Diz egin arte. Beraz, ikusi dezuenez, bi elaborazio lehendabizi orea egingo dugu, ondoren krema eta fruitak apaingarri gisa. Horretarako, honekin hasiko naiz, orearekin hasiko naiz, eta egia da lehengo astean egin genuela porru pastela gogoratzen zarete, oso antzekoa izango da orea, kasu honetan erakutsiko dizuet nola egin nuen, zen lehengo astean prest ekarri nuen, baina hementxe egin behar dana da, azukrea eta gurina barrura sartu. Orduan, honek egin behar duna da ondo zuritu, gurina zuritu egingo da. Azukrearekin nahasterako garaian zurituta gelditzen da eta hori interesatzen zaigu. Ondoren gurina nahastuko diot eta ondoren irina nahastuko diot eta azkenik amaitzeko arrautza botako diot. Da oso ore erreza egiteko eta gauza pilo batentzako erabiltzen dana. Lehengo astean porruarentzako erabili nuenez eta pastel gazia zenez, azukre gutxiago bota nion. Errezeta honetan 100 gramo bota bali badizkiot, bota dizkiozue 20-30 gramo, pixka bat azukrea behar du, ze azukreak iten duna da, nahiko kurruskari gelditzea horea. Orduan ikusten dezu hemen, martxan eman diot, gurina zuritzen ari zait, irina arrautza, eta gero, orea prest daukadanean, ingo detena da ozten utzi. Ozten utzi gutxienez 2 orduz ozgailuan, eta ondoren nik prest dauket urrengo pausua, beraz, honea etorriko naiz, zabalduko dut, eta nire moldearen tartan ingo detena da, ondo forratu, xarreska batekin zulatu eta labera. Oso ondo. Hemen egia da jendea pixka nahastu egiten da, hau, sable orea oine armintzekin dena, hau dago, orea euskorren familian. Da orea euskorren familian, bi hiru daude. Orea euskorrak dira, lehen bizi, hemen erabili izan dugunean, bakizue, ez da gehiegi landu behar, orduan gluten ez dugulako nahi lantzea, eta horietan ze irin erabiliko du? Irin normala. Bakizu hemen batzutan erabili izan dugula irin indartzu. Horre dira, ore nahi txuguna elastikoak eta izatea ogia, pizzak eta olakoetan irin indartzu erabiltzen da. Hemen gluten gehiago daukatenak. Hau egiteko, ore euskorrak eta oso delikatua direna erabiltzen dena. Irin normalean gurin desente eramaten dute, eta likido moduan likidorik behar arrautzak ematen dio, likido puntu eta batzutan izan da arrautza oso bat, arrautza gorringoa, likido gutxiago nahi badio sartu. Hor, badaude gero dau, pasta sukre izango zala
berdina, baina azukre gehiago daukala, izenak berak esaten du, baina azkenean orea euskorren artean dago. Eta hemen brisa orea izango zen normalena, legunean armintzek erabili zuena, izango zen berdina, brisa orea, baina horrek azukre gutxiago dauka. Gehiago izango zen, hori kitsch batzuk, ero porru pastela, ero zerbait gazia danean, ez? Orduan dira, oreak koska egiten dionean, gaieta baten antza hartu nahi du, koskain eta apurtu egiten diena. Holan, ez dakit, samurra diela, baina kruntsi egiten diuna. Eta gaina bak zer daukaten garrantzitsua, gero ore honi gero gozogile krema jarriko dio. Ore hauek gero labean egin da gero, ezetasuna izaten dituzten produktua gainean ondo onartzen dituzte. Ez dira biguntzen. Denbora pilo bat uzten badu, noski bigundu egiten dira. Baina normalean, kurruskari mantentzen diren oreak dira, ez? Hori da. Eta ikusi dezue momentu batian nola egin deten, zenbat tardatu dut. 3-4 minutu, osagai guztiak ondo bota, gurina ikusten detenen irinarekin ja nahiko ondo nastuta dagoela, ondoren indetena da. Azukrea bota, eta nere orea ja bukatu. Ikusten moen badezuen makinak oso ondo ez dula harrapatzen, aldezue eskuz amaitu, eta gure ja orea preste ongo litzake. Erabiltzeko ja prest dago, baina egia da makinak asko landu dunez gurina berotu eginda, eta gurin horrek nahiko urtuta dago orain, eta lantzeko okerrago dago. Orduan, behar dana da, hau, plastiko batez bildu, hozgailura utzi, eta ordu pare batean edola preste ongo dilitzake, bale? Eta nik ja hemen dauket nire orea ja hotza dagoela, oda berdina, baina ja hoztuta. Honekin izango detena da askoz errexagoa lantzeko. Ore guztiak hori behar dute, gutxienez, ordu erdiko, ero ordu pare bateko pausatzea oskailuan, eta gero esan dizu, nik, olako Martinenean da, Frantzian da, egiten genituenean, ez dakiz segatik, baina beti egiten genituen, eta gaina gozogileak esan da. Behin egin, gero moldean jarri, eta izozgailuan gordetzen genituen, eta ez asko ukiteko, naiz eta egunean erabili, izoztu eta gero egiten genituen. Ez dut lortu jakitea inoiz segatik dan hori. Nik egia da bai egiten duana, hori armintzeko egin duen pausua, hartu, pare bat ordu oskailuan utzi, gurina eta trinkotu dadin berriro, eta ero lantzeko eta errazago izateko, eta gero luzatu, jarri erretillo moldean, eta labean egin. Bai egiten nuela, jatetxean lan egiten nuenean, eta asko behar egiten genituenez, bai egiten nituen, ja batzuk izozgailuen eukiten nituen, behin egiten nuenean orea, bai egiten nituen aste guztirako, eta izozgailuen eukiten nituen, eta ero, ateatzen jun, eta ero gaztatarta ero egiten genuen, xuberoan ere hori egiten genuen. Xuberoko gaztatartaren oinarria, hau izaten zen, eta berdin egiten genuen. Izozgailuen eukiten genituen pila bat, molde, izoztuta, eta gero, egunian bertan, laberatu, korritu, gero gaztatarta gainean bota, eta berriro laberatu, eta listo, kalisto. Eta egia oso errez lantzen den ore bat dala, Ez du behar ez da irinikila, Gero badaude beste ore batzuk, adibidez, ostopila egiteko eta horrela, gurin pilo bat daukatenak eta horrela, eta hori beroa balin badago edo momentuan itxatxi egiten da, oso zailak dira lantzeko, temperatura asko kontrolatu behar da, baina hauek ez dakate inungo zailtasunik. Hori ez zait itxasten hotza dagoelako. Bestela, momentuan egin deten horea, hasiko banintzako oain zabaltzen, hori itxatxita geldituko litzake mailean, hemen, eta lantzeko zailaiko izango litzake. Orduan nik hemen nahi detena da, igual, ia zentimetro erdiko lodiera duen, zabalera duena, eta lodiera, ezta? Vale. Zentimetro erdikoa gutxi gora bera. Oso ondo, betu, nik ekarri izkizu familia honetako beste bi, nik nituena ezagutzen. Bat da, sable bretoia. Sable bretoia izango zen, osai berdinekin, baina altzagarri kimiko botatzen zaio. Hau da, bizkotxoak egiteko erabiltzen dugun hautz hori, eta orduan suposatzen du pixkat aizetxua ero altzatu ingo dala pixkat, eta, hori ez dut ezautzen, eta gero beste bat, hau, jatorria Italian daukala, Italian da Argentinan iten da, Argentinan, noski Italiarrak juntzien Argentina eraman zuten hau, ore hau, eta pixka da, ore hauskorren mundukoa, familikoa, baina ez da inzehatza, ikusten nahi, ibili naiz, eta errezetak eta batzuk, almendra botatzen diote ero ez. Neurriak ez dira inzehatza, batzuk esaten dute izan behar duela gurinan irina kilo bat eta gurina kilo erdi. Baina beste batzuk esaten dute ez dela zetan.
Orduan da, niko italianoa, niko eingo dugu horrela eroez. Ja. Eta, bueno, beraiek legami eramaten duela, batzutan eroez. Orduan esaten, zer da hau? Errezeta da edo ez, Botako diot hau, eroez. Eta batzuk, orduan hor sukaldari bakoitzea egiten du, bai, hori auskor bat dala, baina, bueno, hor, niko malguak omen direla errezetarekin, eta aukera ematen dutela, bueno, jolasteko, hain gaina jartzen dute, sukaldariaren gustura moldatzen den errezeta bat dala. Orduan, bueno, hori daukeu, eta gero, bueno, izena jatorria, eta niena hor, sable, esan nahi du frantzesez auskorra dela. Bai. Baina gero dago teoria bat esaten duela jatorria 17. mendean sable sursartz herrian dagoela. Hau dago, Bretaña Loira eskualdean, Loira ibaiaren inguruan, barren aldean, barrenera sartuta, eta herri hortatik eron sortu zala, baina eske sablek berak esan nahi duena da, auskorra dala. Orduan, bueno, ez dakit, nian izartuko hor, bestela igual sabletarrak ez dakit sableak dauzkaten, eta asartuko nirekin, baina, bueno, hortiatoz. Bairakidana, gaieta, honek, sablek gaietak, dela azkenean, ore hau, borobilak izaten dira eta holan batzuk holan eguzkiaren moduko horrek Normandiakoa direla, pixka goragokoak, baina, bueno, biak zoragarriak, auskorrak, eiten errazak, ikusi duzu, ze honekin gaietakin aldira, Hori da, ikusi duzu, pixka bat zabaldu, ondo forratu dena, eta xarreska batekin ingo detena zulotxo batzuk egin, ez altxatzeko asko gure horia labian, eta noski hemen soberan dauketen guztia, hau berrera bidea daiteke, noski edo galleta batzuk egiteko, bai, edo beste tarta bat, beste molde bat balma daukezue, edo amaitzerakoan hau erabilia ditzakezue, beraz nik errezetarekin jarraitu behar detenez, hau labera sartuko dut, eta ia ondoren kremarekin hasiko naiz. Bueno, laguno, gaur kiwia daukagu hemen. Eta kiwiak lortu du, propietate osasungarrien adierazpen ofiziala. Hau da, zu joan alzara medikura eta esan aldizu, gomendio eman aldizu esaten fruta batek, ez dakit. Zagarra ona da gorputza hidratatzeko. Ero, ez dakit, limoiak C vitamina dauka eta laguntzen dute, ez dakit, katarro gutxio harrapatzen. Hori gomendatu aldizute, baina ez da ofiziala. Ez da ziurtatu dauneko. Bueno, kiwiak lortu du izendapen da fruta bakarra, oza, produktu natural bakarra, lortu dela izendapen hori, eta da, kiwi fresko berdea ona da kaka egiteko. Kaka egiteko. Kaka egiteko ona da. Egia da, funtzionatzen duela. Bai, ez? Nik horregatik ez dut hartzen, ze bestela nintzen egongo hemen, komuna jarri berko nuke hemen aldabenean. Orduan, ez, baina lortu du, izendapena, orduan medikuak esan aldizio ofizialki, idorreria baldin bakazu, lasai, janditzazu pare bat kiwi egun batzuetan zehar, egunero, eta, komunera jungo zera, Suposatorio moduan ez da? Igual errezago gainera, o... ez dakit, eta hori probatzen bazu, eta nutritiboa bintzat. Kafesne bat hartzen bazu hemen gure lagun bat egiten duena, bueno, automatiko, ez da iristen ez da komunera. Orduan, baina, bueno, bitxia da, baina kiwiak izendapen hori lortu du, eta hori, esan dako, beste gauza batzuk, eta, bueno, hori beti, gure inguruan, intxaurrak ona dira, omega-3, eta ez da buruan dako, eta ona dira, olakoak medikoak gomendatu aldizkizut, ez dakize fruta jan honetarako ona da. Baina hori dira gomendioak. Gomendio, eta ezin dizute, hombre, eta egia da normalen funtzionatzen dutela. Baina hau da, bueno, hor egia da. Zientifikoki? Egon da marka oso potentia kiwiak saltzen dituena, 15 urteko ikerketa bat egin duela, eta hortik tiraka iritsi dira ontara. Beraiek egiten dituzten ikerketa eta ni hainbeste ez naiz. Ja, baina, bueno, gero, eman badiote izendapen hau. Kasu honetan igual, bai. Ero ondo, eskopeko onak egon direla hortartean. Kasu askotan, beraien enpresak edo negozioak egiten dituzte ikerketak, eta hor badaude trampatxo batzuk beraien interesen gatik pentsatu dezagun, Armitz, ondo indutela, eta zenik aurrek harrizkizu, kontatu zein marruzun, da nik ero jarrituko. Bale, ni hemen egiten ari dena izena da. Hemen alde batetikan daukadana da esnea irakiten, eta bol honetan egin detena da azukre hautsa eta harto almidoia nahastu. Garrantzitsua ondo nahastea, ze bestela
Arto irina, egia da, krema egiterako garaian, nahiko, grumoso edo... Inporta gero ateraldia, hori da, eta horregatik egiten dana da, azukre hautsarekin ondo nahastu, gero, gorringoarekin nahastu, eta hemen, esnea ja beroa dauketenean, ingo detena da. Esne pixka bat onia bota, dana ondo hemen nahastu, eta gero dena berriro barrura. Krematxu beratu arte. Eta amaitzeko ingo diotena da. Gurina eta vainilla ikutsua eman gure kremari. Hor inalduzuena ero guri, lehenengo eta zerakutzi zigutenean zan, inalduzue esnearen pixka dena berotu beharrean, bakizu hartu almidoia esne beroare hotza bota barzela. Usten duzu esne hotz pixka bat, eta hori pixka lehorra geratzen bazaizuen, esne hotz pixka gota aldi zuen. Baina, bueno, normalean arrautzakin eta noikoa. Eta gero hemen, bakizu, guk vainilla zaporea emango dio gero, baina bestela vainilla darra erabilezkero, hor botako genizkeoke bere hasiak, eta orduan zaporea emango zion, adarra ere bertan, kanela sartu aldiogo, laranja, limoia, sala, nahi duzuena, klasikoak horiek izango ziren. Baina, bueno, likidoa erabiltzen duzunean, gero bukaeran sartuta, berdin, Eta, hau gozogile krema bada, honek irekin aldu. Ez da ingles krema moduan hemen behin baino gehiagotan ninduguna, bakizue, laro eta bostera, ni laro eta lauean ja azten da hori kentzen. Fuera, eta ostu azkar, bestela moztu inalda. Honek hartu almidoia dauka, gozogile krema batek irinara dauka, eta batzutan biak nazita eramaten ditu. Orduan honek irekin behar du, lasai, utzi irakiten, baina hor batzuk esate dute. Hobeto 10-15 minutu uzten duzue, irin guztua kentzeko. Nek irin zaporek, sekulezia tartu. Ez da beharrezko, eta gainera, hainbeste gurina daukanez, vainilla zaporea daukanez, nik behintzat ez diot kentzen irin zapore hori. Gainera, hartoarena ez dakela hainbeste zapore, eta ez dio ematen horrelako guztua. Ikusten duzu, momentu batean ja, esnea irakiten zegoenez, nire nahasketa barrura bota detenean, momentu batean ja gelditu zait krema, tekstura honekin, ezta? Beraz, tekstura honekin daukadanean nik hemen ja sua itzalita dauket, ja ez nago ja gehiago lantzen, ze egia da igual, asko berotze baldin badezu, denbora askoz baldin badaukezu, erretzeko arriskua dago, berako aldian eta horrela, eta ez baldin badezue mugitzen eta mugimenduan edukitzen krema itxasteko eta erretzeko arriskua badago. Beraz, nik krema ja, tekstura ja, prest dauket, ingo detena da nire vainilla ikutsua bota, eta gurina. Hau ja dena zutik kanpo, nik ja hemen itzalita dauket zua. Eta horrek gurinak emodio, dirdira, zaporea... Hori da, zaporea, tekstura, danatatik. Kriston krema goxua gelditzen da, eta hori bai, gero lantzeko, ingo dena da izango da pixka bat oztu. Horretarako, hemen daukadan molde, bol honetan, ura eta izotza dauket, gero krema pasako dut beste bol honetara, eta ingo detena da oztu. Eta bitartean jungo naiz ja nik nire frutak prestatzen. Bilo, frutekin gomendio gehiagokin atorkizu, baina hauek ez dira ofizialak. Hau da, kiwia, bere onuren artean ere, lo eiteko ona da. Justo lantaldeko adetorria gar, da, ez duela ondo lo egin, loa, kiwiak lagondo iten du. Gero igual, gauean altxatzen zara, komunea joteko? Edo horrek ez du. Kombinatzen azten dira ez. Hori ez sekula gertatu, hau da. Eta ez dute inor ezagutzen, nik bai gertatzen zait, pixaguriaki zein ez da jaikitzen, ni behintzat bai. Eta inoiz ordua baino lehenago, altzatu beharra, zeinek ez du egiten ja, aguanta, badaukezu pixaguria bezatezu. Ez, enaz altzatuko honi, eusten diot honi. Baina kakalarrixakin ez dute zautzen inor. Ja, ez dute zautzen inor, jaikidala hor hartu eta Alzheimer da, bai, hori ez da broma. Ni bai gertatu zai, ez pa puskarrik ez botatzea, gero, pintoria atatzen zaizu. Baina, bestela, baina pixaekin, askotan gustora zauzan esatozu. Nire naiz oean gelditzekoarena, Nik aguantatzen dut. Aguantatzen. Hoi, bai, gero esnatu urrengo goizian eta lehenengo gauza ja da komunia pixeita. Bai, danok iten du hori. Bai, eza. Bueno, kiwiak serotonina dauka, antioxidatzaia dauzka, orduan esaten dute, lotara jun baino lehenago, kiwia jatia afalduta postre moduan, kiwia jatiak onurak ematen dituela, gero lehenago lokartzeko. Gero beste badago, banana ere bai.
potasioa eta daukanez eta bai, muskuluak eta erlasatzu egiten ditu, eta laguntzen du baita, bueno, loa azkarrago hartzen, eta, bueno, lehenago lokartzen, ero. Eta hauek esandakoak, hauek dira, betiko amonaren gomendioak, gero aitzonarenak, gero gurasoenak, gero lehen beti, ahosa beti entzundana, ez? Orduan, bananak ere esate dute, hori bai, kaloriak gehiago dauzka, orduan neurrian jan barko litzakeo, kontutan euki, ohera goazela, banana, kirolarekin potasio daukanez, kalambreak ez izateko, hor, zuetako norbaitek, ez da ibiltzean, erokorrik egitean, izaten baitu holan kalambreak potasioa laguntzen du, horretako banana oso ona da, eta kirolari asko ikusiko dituzue banana jaten dituzena, txirrindulariak eta hemen, gaina eramateko ona da. Banana gozada da, ze gaina, ez da zu bildu behar, zertan ez ezer, bilgarria berak ekartzen dizu, samurra da jaten, kaloria onak ematen dizkigu, hau da, energi pilo bat ematen digu, kirolerako, eta goxua da, ez dut ezautzen inor, ez zaiona gustatzen banana. Ni dakiala mundu guztiai gustatzen zaio. Lantaldea ize ekipo, dana fruta gutxinetarikoa, ez detena ezagutzen norbait azalarekin jaten duna. Hori balda hona. Eske badao jendia kiwia, benetan, lehenago jango nuke. Kiwia azalarekin jaten dutela. Baina dago jendia alergia ematen diola kiwian azala. Bai, egia da. Askura iten du. Ordan, ez da, gure lagun hau, gure amanean kiwi pila bat izaten ditu. Eta daukat, familiko bat, ez da etortzen sekula kiwia jasotzera, ze askure ematen nire omen die. Askurea bai. Ni bai gerriko mina emate eta zurrak egine bailtza, baina uste dut ez da alergin bat ez ezer. Hori da ibiltzeak ematen dizun zerbait da. Baina, gereziak ere melatonina daukate, eta loaren zikloarako eta interesgarria diren zerbait bada. Sagarrak, sagarra jarri du, zuntz asko dauka, eta orduan, hau, libratuko du, loarentzako, ez dakidu. Kontua da, frutak eta gero beti esaten du, gomendio batzuk badaude. Guk hemen ohitura daukagu afaldu eta oso berandu afaltzea eta gero ohera jutea. Hor komeni da, ohera jun baino, ordu bat erdi, 2 ordu lehenago jatea garrantzitsua da. Zatik, digestia, bestela sartzen gara ohera eta digestioa daukagu hemen nanalanian, eta lo hartzen, ni sartu alnaiz eitu. Ni ere, ni gauean eta horrela afaltzeko oso berandu afaltzen dut. Ni kafe bat hartu aldut. Hartu eta inoiz, kafe bat hartu, eta hankaba sartu orduko. Garrantzitsua da, nekatuta iristea etxea. Ni nekatuta iristen naiz, eta ni gabeko, eta ez da lotza ematen dian, 9 terrietako lo nao. Ez dut aguantatzen, gero egia da, 6etan hor nagola. Altzata. Ni oso berandu joateko naiz. Lota, ni 12tan edo lokartzen. Baina hor, eta jentea telebista, pantaiak, hori esaten dute, ez? Estimulatu egiten zaituztela, ez dirala onak, eta orduan, horiekin horrek kontuan eukin behar dien gauza die, eta ze hobe liburu bat irakurtzen lokartzea. Ni bitarten zigor nik usten dut labea prest izango detela, igual pixka bat geldituko zaio. Zer din horrek? Nahiko ondo. Ondo dijoa gure errezeta, ondo dijoa gure ore auskorra. Kasu hondan inda egon behar da, zekero ez dugu laberatu berriro. Atzo aurreko astean adibidez porruarekin, nola berriro sartu behar genduen labera, pixkat gordinikatea genuen, honetan bai presto egon behar dula, ikusi dezue pixkat altxatzen dela, baina inputu egiten dugu, jetxe egiten dugu, eta guk hemen daukagun kremarekin amaitu egingo dugu, bale? Aterako dut hemendikan, uretatik, prest, bale? Gure krema beraz, prest, orea ere prest, eta egingo dituguna izango da, bete. Eta zuk esan duzuna, hemen frutak nahi dituena, nahi izan ezkero, badauka, ez da, kiwia, ero anana nik erabiliko dudala, gero konserbakoak eta, horiek ere balio digu. Hori, eta krema ez bali baduzue erabili behar, momentua nik orain erabiliko edan bezala, egin behar duzuena da, film batekin, hau da plastikoarekin, ondo tapatu azaleran, Ez dutzi plastikoa hemen kanpoan, ze bestela kremak azala hartzen du. Ero gurina. Hori antzina gure garaian gurina hartzen gendun, eta gainetik bexamel bati baita ere. Gurina tako bat hartu, gainetik holan, pasa holan gainetik, urtzen juten da, eta iten di horrelako koipe geruza bat gainean.
zaporea emango diona, eta ez duena usten gaineko geruza gogor hori egiten. Eta horri balio digu, kroketak egiten baditugu, ero hau gozogile krema egiten badu, bai berdina, Ez eiteko gaineko geruza gogor hori, gurina holan pixkat urtu, eta, bueno, gaur egun, olako sukaldeko plastikoa da eskura daukaula, baina gero jendea dauka, bakizu, gaur egun mikroplastikoen da kontu, olako pila bat notizia entzuten ditugu horrelakoa, gaur egun, bueno, plastiko horrek zerbait berua ikutzen badu, nik horren besterako ez dakit, baina badakit, taperretan berotzea mikroin labea, plastikozkoetan, ez dala gomendagarria. Ez dauket hainbeste beldurrik eta horrela. Jendea egia ez dakit nik. Buelta asko ematen diola, ni behintzat. Hainbeste gauza entzuten dira, hasiko eginen entzuten diren guztiei beldurra izaten. Ba egia da, ez dakit nik, bai hartu dut etxean ohitura, kristalesko taperra dauzkago, eta zerbait berotu behar badute mikroin labean, kristalesko taperretan iteako ohitura hartu dut. Baina lehen, izango nituzke askotan berotu dut plastikoan, eta hori egia bada, gero mikroplastikoa gure gorputzen dela, pilo bat izango ditut, zenik, lehen horrela egiten. Nik irakurri nun adibidez, gero bota egiten ditula, gorputzak. Osa, naiz eta zuk iraintzi mikroplastiko horiek, gero gorputzak bota egiten ditula. Bueno, hemen ikusten dezu, kiwiak dauzket, mahatxak dauzket, orduan, dekorazioa pixkanaka. Baina horrela behar du izatea, beti, bueltaka horrela, eta zenbatzen nahi nahi zenbat jarri txuzun bil. Bakoitzak dauzken artista atea behar du barrutikan, eta, polit gelditzeko. 8 xerra kiwianak. Hau garrantzitsua da, bestela ez da ondo ateatzen tartau. Ez da inoiz berdin ateako. Ez, berdin ez da inoiz aterako, ze segura aski normalian etxean bakoitzak bere frutxak izango ditu, bakoitzak bere tarta moldea izango du, bakoitzak bere gustua izango du, bere dekorazioa izango du. Baina Armintz, egia da errezeta batzuk badaudela, eta izaten jartzen dizute, 26 zentimetroko moldearentzako, 32koa, eta horrek bai izaten direla, ze badakizu alakoetan erretilu hauen labekoak tamaina ezberdinekoa daudela. Orduan, hor neurriak, bai izaten du garrantziak gehien bat, ze tarta, ze tamainukoa erabiliko duzun, gero, hor, eta askotan, errezeta askotan agertzen da, osagaiak agertzen dira, eta ez dakiz ze tamainutako molde batentzako errezeta tamainu neurria, Hori da. Izaten dana. Ikusten ez, hemen, behar duguna da, gure tarta guztia, frutxaz ondo bete, tazkagun frutxekin ondo bete. Masusta hauek izozgailuak geneuzkan txorienen, ez da genostik eta esan dit, almitze, honek erabili alditut? Bai noski. Hori da, azkenen gauza hori izan, soberan dazkezun frutak eta horrela, erabiltzeko era bikaina dala, ez da? Oso ondo. Eta horrela gainera gure... Dira marmeladarekin? Hori da. Beraz, emendaketen mermelada honi, ingo diot ura pixka bat bota, ura pixka bat botako diot, eta horrela geldituko zait pixkat likidogo eta brillo gehiago emango dio gure tartari, dira handiago emango dio. Baina bestela zu zer erabiltzen duzu Armitz? Guk badaukagu beste... Hori da, frutakin daiten den... Hori da, pektinarekin egindako, sagar pektinarekin egindako, ez da mermelada bat, baina gelatina moduko bat da, non gainetikan pintatzen duten naturala, etxian, zagarran, azalarekin. Azalak eta horrek bere, gero, uste mauzue, zagarran azalak eta azurrak eta holan erabiltzen ez duzuena, zagarra erabili tarta bat egiteko. Azal horiek gero urarekin eta azukrarekin irakin, gero iragazi, eta usten baduzue ostutzen, gelatina baten antzeko hartzen du, eta holan dirdira eta emateko tartei eta oso ondo... Nik ingo detena orain, pixkat ura pixka batekin lehundu, esan genezake, eta hau gainetikan bota, moztu eta dastatu. Bitu banik, oin botako izut, oso esaldi ona Jakobarrek ondo, bitu fruta kontuak ari garela botatzen. Marrubiak zelan bildu behar diren. Bai? Bai. Bida, oin nago pilo bat irakurtzen Jakobari buruz eta horrela, ze baratza bat, udaletxeko baratza bat lortu dut Tolosan, eta nago pixka bat irakurtzen, ikasten, informatzen, ze bera gauza pilo bat komentatzen ditu, artista da. Artista, bera badaki. Eta, bida. Beto, hor dago, esara bat, esaten dana, marrubia kantari bildu behar da. Osea, marrubia biltzera joteko kantari behar da. Bai, ze isilik arituz gero, janiten dira. Kantatzen ibiltzen basa, ezin dozu jan.
Orduan, Teknika eta da. hori egia da, niri egia, marrubiak, ez da ezar bat, baina eza molde bat, eta ni uste moldatuko ginela gu biok kantatu eta jan. Jan, ez da? Era berdina, baina, bueno, zerbait ingo genuke. Hementxe nire gaurko fruta pastela. Baina ez atera oraindik ez labanik ez xardeskarik, ze oraindikan pixka bat berua dago, momentuan egin dugu, krema oraindikan ez dago puntuan, orain ingo detena odaiuan sartu, zure errezetarekin jarraituko dugu, eta ondoren gastatzen. Vale, apia batera orduan. Bueno, armintzen tarta ostu bitartean, nik zerbait azkarren egingo dizut, eta honek ere, oinarri moduan, fruta izango du, anana. Eta honen gainean zer jungo da, holako kataluniar krema zoragarri bat. Erreza prestatzen, eta horrela egingo duguna. Esnea, kanela adarra eta limoia sala berotzen jarri eta irakiten duenean tapa jarri eta utzi pixka bat pausatzen. Bien bitartean, anana zuritu, erdiko trukuts gogorra kendu eta serra finetan eta zati txikitan moztu. Azukrea, arrautza gorringoak eta arto almidoia nahasi eta honi esne beroa gehituko diogu. Berriro lapikora pasa, irakinaldi bat eman eta utzi epeltzen. Katilu baten oinarrian anana txikitua jarri, gainean kataluniar krema, azukrea bota eta sopletearekin erre. Orduan, bueno, bitu gero, truko bat erakutziko dizu, pala gabe etxean erretzen ero soplete gabe. Ez dakigu, hau esperimentazio utza izango da. Nik ikusi dut egiten, eta egia da, interneten agertzen den guztia ez dela sinistu. Baina telebistan agertzen dena bai, eta txorienen bakizu ez daukagula zuentzako sekreturik, eta ingo dugu Dolby Surround zuzenian, eta atea daia nahi duen ateatzea. Ordan, honek gozoile krema hilen armitzek vainilla bota dio, gurea klasikoa izango da, batzuk laranja ere botatzen diote, baina beti eramaten duena kanela eta limoia zala. Honek irekinaldi bat emango du, eta gero tapa jarri, eta utziko dugu hor pixat, infusio bat egiten erola, zaporia zen. Hau, barrura, eta aldan atal zuri gutxiena hori, ez dela mikatza ematen dira, atal zuriak aldik eta gutxien izan dezan, hobeto. Hau, horra, eta ni oin anana, jungo naiz, bakizue, erdiko hau aritzua da, hau gogorra izaten da, haukendo horregatik anana saltzen dute normalian latan egoten dana, zuloa daukala erdian da, hau kentzen diotelako. Jatekoa da, iskinako, orduan izuritu ingo ditut, eta txikitzen jungo naiz. Badakizu bitxikeri bezala, anana ez dala fruta bat, baizik eta fruta asko direla. Anana, hauek danak frutxak dira. Eta intendoana da, danak bat sortu, eta hori da ezagutzen dugun fruta, baina fruta askoren bitartean denak batera eta lotuta egiten dira, zutabe erdiko zutabe horretara, eta horregatik dira, baina ez da bakarra baizik eta asko batera. Marrubiakin manekien, marrubia ez dela fruta, baina anana enekien. Bai, fruta da, baina ez dela fruta batetikan bakarrikan atera baizik eta bare ehunka frututikan bat egin da eta horregatik da. Beti gazten da zerbait. Eta badakizu nondik datorren izena? Pina izena? Nondik? Europarrak Ameriketara joan zirenean, ikusi zutenean frutua, esan zuten, honek pinuaren itxura dauka, pinua, eta hortik dator pinua, pina izena, anararen izena. Beste bitxikeria bat, ananari buruz. Ni beste bat daukat. Beste bat daukazu? Bai, super goxua dago. Izo, ez dakit, batzuk igual agian ez dute sekula probatu, eta nik oin mundu bat ireki diet, probatu zazue, benetan gozoa dagoela. Hemen garrantzitsua da, erdiko zurtoin hau kentzea, hau, tak, kendu iten diogu, eta hau, jan alda, eta kiwiaren zuntzan berdina ingo dizue. Orduan, nik aukeran, hor usten dut, norbaitek idorreria baldin badauka, hor dauka. Eta biera hartara ingo du, behitu, armoa da, hartzea bat, txikitzea, berez errezeta izango zen, txikitzea, klasikoa izango zen, txikitu, oinarrian jarriko genuke txikituta, eta gero gure kataluniar krema estaltzen hori.
eta frutakin oso ondo geratzen da. Eta bigarrena izango da karpatxio bat ingo du. Fin irekiko du, gero kataluniar krema gainean, eta gero gure palarekin saiatuko gara. Iepa, honi, tapa jarriko diogu, eta hor utziko du pausatzen. Eta esaten dizuna, ingo duguna da, karpatxio antzeko lako hartuko dut, aldugun eta finen, mandolina baldin badukazue, mandolinarekin egin alduzue, eta honi gero gainean jarriko diogu gure kataluniar krema, holaxe. Kataluniar krema, gaur egun urte osoan dastatzen da, baina berez eta tradizioz martxoaren 19an San Joseen egunan prestatzen zen plater bat da, eta oso antzinakoa da errezeta hau. Hau da, ja 14. mendian, Libre de Saint-Sauvi liburuan, Kataluniako errezeta liburu batian ja azaltzen zen horrelako ez errezeta berdina, baina bai oso antzekoak. Eta gero badago beste kondaira herrikoi bat, nahi gehiago gustatzen zaidana. Honek esaten du, 18. mendean, komentu batean, monja batzuk, apezpiku baten bisita antzegoenean, beraiei prestatu behar ziren flan bat. Ze gertatu zen oso likidei gelitu zela, eta hori salbatzearren, esan zuten, azukrea gainetik botako diogu, erre egingo dugu, eta hori zerbitzatu zuten, ezta? Zer gertatu zen, dastatu zuenean, azukrea oso bero zegoen, eta... Noski, apezpikuak hasi zen garrasika, krema. Eta jendiak ulertu zen krema, baina bera esaten ari zena zen kema. Krema esan nahi du erre egiten da? Hori da, berak esan nahi zuen erre egiten zuela, kema, eta jendiak krema ulertu zuen. Aleluia, krema! Eta hortik datorri zena. Politxa bada, behitzat, historia politxa da ez da? Behitzat guri gustatzen zaigu, beraz, hau da, kataluniar krema hau zerbitzatzen duzuenean eta azukrea erretzen dugunean gero ikusiko dugunez pare bat teknika ezberdin, azukre hori oso bero egoten da. Beraz, zerbitzatzen mesedez, temperaturak pixkat jetxi egin behar du, azukreak kurruskari gelitu behar du, baina momentuan dastatu behar duzu erre egingo zara, beraz. Utzi barri bala da, pixka bat, denbora, temperatura jeisteko. Eta agian jaingoiko elekin itzen gozu, orduan ez da komeni hori. Bueno, esan dako, behitu, hau izango da, asmoa. Ikusten duzu, batean, zati txikitan, hemen, ingo duna gure kataluniar krema gainera, eta besteari berdina, baina hau izango zen karpatxio dela. Orduan, hauek, hirurak hemen utziko ditut, gure ananak kendu ingo dut hemendik, eta ja, minutu batzuez izan dugula gure esnea hor, hartu du zaporea limoiarena eta kanelarena, eta ingo duguna, gure bazuk egin duzuna moduan lehen, hartu almidoia, azukrea eta arrautza gorringoak. Ingo du gozogile krema bat, azkenean berdina da. Batzuk egiten dute erdia esne gaina. Baita ere, krematxo guztien dana. Krematxo gelitzen da esne gainarekin eginda. Eta hau da oso errezeta antzekoa, creme brulee errezeta frantsesa bezalaxe, baina esaten da, kataluniar krema hau dala orainik eta antzinagokoa. Eta normalian kataluniar krema hau zerbitzatzeradako garaian beti buztinezko kazola batean edo plater batean zerbitzatzen da. Hori da era tradizionala bintzat. Bai. Eta, esan dakoa, ja, mugak apurtu dituen postre bat da. Bai. Nik uste dute oso ezaguna dela. Eta, gozogile krema, niretzako beti izan, gozogile krema baten antza gehiago dauka. Neurriak eta finagoa geratzen dau, ez da inlodia geratzen. Hau mauka batean jartzen badugu, egia da, kosta, ezingo liguke, baina bestela... Natila tekstura horre... Bai, erdibideko bat, nik uste dut erdibideko zerbait izango zala, ez? Hemen, azukrea, arrautza zuringoak, arrautza gorringoa, parkatu, zuringo horiek erabili, gero merengue matiteko, egin alduzu olako, beste ez dakit zerbait ezberdina. Merengue egiteko badakizuek zuringoa eta azukrea behar da beraz. Erdia zuringo eta bestea dublia izango litzake, azukre hau da. 100 gramo zuringo, 200 gramo azukre.
hori ondo irabiatu, arrotu dena ondo, eta hor badakezue merenge bat erabiltzeko nahi dezuenerako. Bai. Bueno, hemen beti garrantzitsua, olako gozogile kremak, ingles kremak eta egiten dugunean, beroa ona botatzea, arrautzetara botatzea bestera. Egia esan, nik gozogile krema egiten nuenean lehen, eta guri horrela erakutsi ziguten, egiten genuena gozogile krema zanean, hartu eta esne berotara botatzen genuen, ze irina eta zeukan da hori ezan mosten. Baina, bueno, gomendio moduan... Bai, nik ite dena ez esne guztia bota, baizik eta igual erdia bota, beste erdia sutan utzi, hor nahaztu eta gero dena amaitu. Azkenen azkarrago egiteko, baina horrela ere berdin balio du. Azkenen badaude trukotxo asko edo era ezberdin asko egiteko krema bat, baina bakoitzak bere estiloa dauka, egiteko era dauka, eta ez dago bat bestia baino beto, baizik eta, bueno, bakoitzari hobeto da okiona. Eta orain bai, etxarotea tokatzen da, ez da? Pixka bat martxa hemen azkenean da, pixka zuri baino lehenago oztu zaigunez, ukin dugunez horrepeltzen, zuk esne bero-beroa bota duzen, zeitun loditu da. Gurea oiningo da nada hemen, irakiten hasiko da, lodituko zaigu, eta esan dakoa. Hemen ni jau, temperatura, jetxingo baina berotzen daukat. Lapiko hau, asmoa da ipurdi bero hau, gero karameluaren gainean jarri, eta erretzea horrekin, soplete batek, gero olako pala bero batek ingo zuen funtzio berdinarekin. Orduan, nik honek, lehen armintze egin duen gozogile krema berdina da. Irakinaldi bat emango du, lodituko da, eta gero epeltzen utziko du, osten utziko du. Prest daukagunean, armintzen pastelek harriko guna, eta gero hemen izango da, geruza bota, eta azukria bota, eta erretzia besterik ez dauka. Orduan... Ja, momentu oberena. Hori da, bastatzeana. Ointxe, baina etxoin pixkat, segundu bat. Lagunok, bueltan gaude, eta, bueno, hau da, esperimentuaren garaia. Fruta... Nila tarta ekarri dut, nire pastela ekarri dut, atera dut, eta bintzat jateko zerbait izango dut. Zerbait bai. Aterako da, ez da aterako, nik konfiantza dauket. Nik honi ja karamelatu dut badazpada, eta karamelatu dut sopletearekin normala moda. Orduan, asmoa da, honek bero hartzen dute, orduan, oinarri bat holan, bero. Hori da, gozogintzan pala bat erabiltzen dugun erara, ez da? A ber. Soinuatik eta, ez? Bueno, honek temperatura pixka gehiago beharko luke. Bai, utzi hor, igual, Baina ulertzen zuen, ez? Osa, konzeptua. Hori da. Beroa eman behar bazaio. Badoa karamelatzen, Bai. Pixkanaka, baino bai, joa. Gero hori, bai, lapiko hau sartu beharko du gero ur berotan, azpian nintzaion karamelua askatzeko, baina... Eta betikua, funtzionatzen duna, soplete bat hartzen dugu, horrela pixkaterre, eta Kataluniar krema bestia aiteko, izango zen, jun botatzen, sardeskak eta bauzko hori daztatzeko, zein genaziko gara jaten? Dakagu, sardeskak, dazkagu, koiarak, koiara batzukin ez da? Bai. Zein hasiko gara, zuretik lehenengo? Venga, horrek badakizu. Karamelua. Hori da, egiten du beraz, hasiko gara daztatzen hemendikan. Eta hau da freskoa dagoela, bere puntuan dagoela, eta ondoren ja karameloa pixka bat ozten danen, orduan bestia daztatuko dugu. Garrantzitsua karameloa, kurruskari egotia. Bai. Orduan hortako ozpin behar du. Bega, hori edo eskutz, beldurri gabe. Bai. Bega, zioz. Ia da, honek. Zeitxura dukan, honek. Ni fruta horrena. Gainera, fruta ja eguneroko pieza, barrura. Gainera, denbora darama, eta ez du ezetasunik hartu, kurruskari da horreindik. Bai. Gurea, benetan, Oso ona. Ondo. Bueno, orain kremara. Orain krema. No, bilu. Venga. Karpatxioa. A ver, ondo karamelatuko izute hemen pixkat. Eta hemen ikutsiko zu, kombinazio benetan egin zazu etxean froga, Kataluniar krema.
ananarekin, euro frutarekin, oso ondo geratzen da. A ber, hemen. Claro, hemen, xerrak atala duzkagu horazpia. Benjo. No, hortxe, dana, xierra bat hartuta. Kanela ikutua eta anana, Erra da. oso ondo joa, bai? Bueno, lagunok, Amarrekoa. ez dakit amarreko ero ez, behintzat honekin saioa bete dugu. Gustoa gaude. Bai. Eta bihar etorriko da txorinen beste bi errezetakin, gaina niz bihar esperimentatu ingo du pixka bat. Bihar ere bai. Bihar ere bai. Ere bai. Oso ondo. Eskerrik asko errezaterren eta bihar arte. Agur.